Bai, argi dago, bihar partido oso garrantzitsua dakagu aurretik, hiru puntua lortzeko ideiakin gatoz, eta, aukerekin jarraitzeko azkenengo partiduan, horren bila joan behar gara. Kaixo, Inigo, Eritz Hernández, Euskal Telebista. Aipatu duzu puntuak behar ditu taldeak, Atalanta 5. sailkapenean, oraindik galdu ez, estadio honetan Championsen. Toki txarra beharrekin etortzeko. Esan duzu bezala, kriston taldea eukiko dugu aurrian, eta oso zaila izango da, baina, bestalde batetik oin gauzen momentuan sentsazioa lortzeko, uste dut toki aproposa dela bai, taldeak partido nahi txema dago eta puntua lortzen baditugu, horrek indarra emango digulako urrengo partiduetarako. Berez da biharkua partido gaitza, Txapeldun Ligako denak dira, eta zer esanik ez etxetik kanpo, baina horri gehitzen baldin badiogu, daukazuen utxune guztiak zedira asko eta oso garrantzitsuak baja askorekin etorri zarete gaurruna. Oingo egoera hau da, danei gustauko jaken hemen gurekin egotia, baina, etorri garenok kriston ilusioa dakagu biharko partidu hona itxeko, eta esan duten bezala, saiatuko gara 3 puntuak lortzen. Sentsazioak aipatu dituzu, ez dira honak, azken sentsazio hauek. Nola dago taldea mentalki? Badirudi taldeari ez diola ezer gertetzen, frustragarri alda hori? Frustragarria da gauzak ateratzen ez dianean, danoi gustauko jakun, askoz puntu gehiago erumatia ligan, sentsazio biak eukitzea, baina, olako momentuak iristen dianean, indartxu mantendu behar gara, lan gogorrain behar dugu, eta sentsazio berriro bilatu, eta hortan saiatuko gara. Eta nire aldetik bukatzeko Inigo, Atalantaren inguruan zer esango zenuke, 5. dela badakigu, parte bakarra galdu duela, jokatzeko eraz, edo zen nabarmenduko zenuke beharko aurkariaren inguruan? Partidu oso fizikoa izango dela uste dut, euren jokua banan joaten diaia zelai guztian, eta horrek asko behartzen zaitxu, oso ondo egotera eta fizikoki partidu gogorra itxera, eta oindik bihar ikusiko dugu gehiago euren taldia eta bidixuan, eta saiatuko gara partidu ondo prestatzen eta partidu horik onena egiten. Azken urteetan aldagelan pixua duten jokalariek utzi dute taldea, zu veteranoetako bat bazara, nola egin, nola eman buelta, nola auspotu gazteak, ze atletiken gazte asko dago, eta buelta eman behar da egoerari? Nik uste dute hori, nagusienak, gaztienak bebai, danak dake oingo momentuan laguntzeko aukera eta aurrera pauso bat emateko aukera, eta danon artean saiatu behar gara, esan dutena, elkarrekin mantendu, indartxu mantendu, mentalki fuerte mantendu, eta sentsazio horiek bilatu behar ditugu, lan gogorrain, eta nik uste dut konbentzitutan hau, helduko diala berriro momentu honak eta emaitza honak.